Kaixo, gu Haurtzara ikastolako bizeko ikaslea gara. Gure anaiaren urtebetetzea zenez, opari bat egin behar genion, eta dirua ez gastatzeko guk egitea erabaki dugu. Eta erabilitugun materialak hau izan dira. Egurra, metala, kontrolagailuak, kableak, eta bar. Gero, erabilitugun sistema hau izan da mugitzekoa. Eta bi partez elkartzen dira. Bata direkzioa giratzeko eta bestea trakzioa mugitzeko. Eta bietan pilak energia transmititzen jo motorra kableen bidez, eta gero bidean kontrolagailu ezberdinen bidez kontrolatu egitegu. Eta guai nola funtzionatzen erakutsiko zu. Jarri jazten,